Ura, Eusko Jaurlaritza. Ura da, gu gara. Imaginatu arrai bazarela, zerrekan gore igerian zoazela. Arrautzak erotera, pozpozik. Lere, lere, lere. Bale, bale, ari nahi. Lara, lara, lara. Osondo. Oain, ireki begiak. Ta? Zer ingo zen duke? Ez dakit, zer egingo luke arrai batek. Zagit, hau bete horretu gelditu. Eta arrai horrek hortik ez da ditu. So. Ba, hau zabali gelditu, arrai baten arpegiak egin, hola. Hora. Eta gau pentsatuko luke. Hainik guain zer egingo, nun gerrundu ditu nire arrautzak. Ez ez du pentsatuko arrai batek hori saltatuko duenik, ez da? Ez dakit, ez dut agian telebizan agertzen diren super izokin egiteko batek. Izokin dopatu batek ere luke saltatuko. Hoixe da arazoa, askotan frasak egiten ditugula gure erabilpenerako eta ez gara kontuatzen erreka bat mozten egiala, arrainak ezin dutela hortik pasa. Eta zerretik ez dut zekentzen. Ba, hortan nahi dia. Urumea notatzen da, izokinen ugalketan. Horrela, asko zebetu lertzen da. Eskenik oso ondo esplikatzen dut, maja. Egia da. Eusko Jaurlaritza, Euskadi, auzolana.